Dago orduan, klaro, domeketan da, mesetara jomir zete genuen, amaren mesan eusire, da gero, astelen guztietan etortzezan parrokue eskolara. Dotrini emoten, da zera eta bestie, da egun baten, etortzezan da Juan Bilbo, Betzu guen, pasoko eta, oye, tú, ¿por qué no has venido a misa ayer? Esta que se hacía, no, es que mis padres me han mandado a cuidar las ovejas. Hostia, ¿las ovejas? Dios es antes que las ovejas. Y mozan plastako bat, parrokue. Bueno, hola. Lehen aipatu dugun parrokoak, ez da? Bai, hori da. Nida mai esaltzatzen du jantza jamuko eri eskatzeko. Berak ez, da plastazio hitzen da.